Einaut Jauregi eta Gabi Aizpuruk kaneta garagardoa sortu eta Ipar Euskal Herriko hainbat gaztetxetara zabaldu dute. Etorkizunera begira, garagardoa eskaintza handitzeaz gain, Hendaian ostatu herrikoi bat sortu nahi lukete. Arratsaldeon ikusentzuleok eta hemen gure atzean, Baionako Bona Elioe Museoan ere egongo gara, 1758ko margo bat jarri bai dute ordungo Frantziko erreginarena eta saioa bururatzeko Bele musika taldearen azken lana ere ezagutuko dugu. Ongi etorri. Hasi ginena gaztetxean eta kaneta portuan eta gogo bat zena garagardo egitea eta ongi pasatzea lagunen artean eta bilakatu dena pasio txiki bat eta orain saietuko garena hortik bizitzen eta horri bizia ematen dena bai. Alik eta garagardorik hoberena saiatzea ateratzen, pixat garagardo gintzaren beste ulerkera bat edukiz. Gu aspertu ginen gaztetxean garagardo industriala servitzea eta orduan horregatik hasi ginen garagardoa egiten. Hendaiako kaneta gaztetxean sortu eta Ipar Euskal Herriko hainbat gaztetxe eta txokoetara zabaldu da kaneta garagardoa. Gaztetxean piztutako sugarra kaneta portuko garaje batean handitu eta gaur egun Hendaiako Sonko auzoan kokatzen den egoitzan urratsez urrats aintzina doa. Orain dela urte batzuk galetu bazenean, nizun dago esango, erabat beste lan batzuk egiten ari nintzen, eta hala ere beti banuen buruaren txoko batean hau, eta ustez damutzen gara egiten ez ditugun gauzetaz, beraz, ausartu hartzen, eta oraindik ikusiko duen, nola ateratzen den, baina apostua martxan da. Proiektuaren muina giza ikuspegitik kalitatezko produktu bat eskaintzea da. Ez da berdina fabrika batek Ipar Euskal Herriko garagardo eskaera guztia betetzea nunbaitetik bakarrik, edo garagardotegi txiki askok egitea. Horrek hobetuko du aniztasuna, kalitatea eta aldi berean hori, ez? Seguraski gaur egun dauden erronka ekologiko edo zerlako horietan lagunduko dute. Garagardotegi asko daude, baina garagardo edale gehiago. Eta nire ustez garagardotegi guztiak oso ezberdinak gara. Gaude garagardo industriala ekoizten dutenak, garagardo artesanala ekoizten dutenak, baina kantitate asko zaundiagoetan gureak baino, eta gero gaude gu bezalakoak eta gu baino txikiagoak ere. Ohiko garagardo horiaz gain beste 3 mota proposatzen ditu kaneta garagardoak. Gorrasta, ipamotako eta garagardo beltza, hala ere argi dute ez dutela horietan mugatuko proiektua. Parametro hainitz zeintzukin joka daiteken, izan daiteke lupulua, izan daiteken dena. Uraren konposizioa berak jokatzen baitu garagardoaren dastarekin. Garagardoaren ikerketa planoa edo oso zabala da eta mugak urrun daude eta ez gara batere hurbildu oraindik. Etorkizunari begira partaidetza gehiago bilatzeaz gain eta garagardoa hobetzeaz gain Hendaiari bizia emango dioken ostatu herrikoi bat sortzeko erronka dute gazteek. Guk hasieratik nahi duguna, bai bizitzeko eta baita Hendaiari bizia emateko ere bai, eta ostatu bat irekitzea. Bertan garagardoa egin eta garagardoa saltzen den ostatu bat, garagardo askorekin eta ondoan jateko zerbait eta Garagardoa eskatu nahi duen orok, kaneta garagardoaren Instagram kontuan xehetasunak pilatu ditzazke. Baionako Bona Ele Museoera berrituan 1758an margotutako Frantziako erreginaren erretratua jarri dute ikusgai. Frantziako Luis XV erregearen emaztearen hain zuzen. Marie Leschka da Louis XV emaztea, baina ez baliman hautzute jaiten, ez dakizu erregin bat dela. Zenta ez da jantzia erregin bat bezala, ez da regaliarik ikusten bat ere, bada pixka bat gibelian hor bere kusinan, baina bere jantzian, denbora hartako biziki simpleki jantzia da, kaleko jantzietan. Margoak badu balio berezia lehenaldia baita, erregina bat intimitatean etxeko jantziekin eta liburu batekin azaltzen dena. Biziki desberdina dena, denbora hartan ez ginen bat ere usatuak olako irudieri, eta ordeon, natiek margozen olarik irudi hau, da zerbait sekulan ikusia.
Jatorrezko bertsioa Versailleseko jauregian dako, baina hainbat erreplika eskatu zituen garaian erreginak, eta hause, garaiko idazle eta historialari bati, Enoitz presidenteari eman zion erreplika. Denbora hartan replikak egiten ziren, irudi bat azkar zelarik, hola eskaintzen alziren laguneri. Adibidez, bertsione hau, hemen idatzia den bezala, erreginak berak manatu du, eta eman du presidente Enori bere lagun honetan zena. Eta hemen den bertsionean, ikusten alda gainean, da liburu desberdin bat, da filosofia. Horixe beraz hemengo berezitasuna izan ere, originalean Biblia zuen eskuetan erreginak, baina erreplika hau egiteko filosofiari buruzko liburua margotzeko eskatu zuen, ilustrazio aro betean baitzeuden. Bertsione bakarra, Baionan dena, filosofiarekin, badira beste bi ezagutzen ditugunak Bibliarekin. Jean-Marc Natierrek 1728 margotu zuen, eta 19. mende amaieran Mexikon topatu zuten. Lapurdin erroak dituen Mexikoko familia batek joparitu die, Uztaritzen sortutako Labort familiako Carlos Labort Nogez de Iturbe jaunak hain zuzen. Eta Euskaldun Mexikar familia batek erosi du museoaren dako, eta ora berriz sartu da eskualegira. Bildumagileen eta dituen arreta piztu du Bonaele museoaren araberritzeak, eta horietako askorekin harremanetan direla azaldu digute. Eta ikusten alduzuen bezala, da irudi importante bat arte historioran alderen alde, baina ere, da irudi bat biziki. Edera begiratzen bali badugu eksekuzioa, dantela, nora lajua egina den, bere jantziak estofa, da lan oso eder bat, eta ordean zatozte ikustera, urbil zarezte, urrunetik edera da, baina badira iniz detaia txiki oso ederak direnak ikusteko, eta kadroa ere miresgarria da, biziki edera dena, eta kasik obra gabe funtzionatzen duena ere bai. Hauxe Bonaele museoko artelan berria. Bele taldearen Muturrez zerura diska berria lehen aldiz Ipar Euskal Herrian zuzenean entzuteko parada izan dugu Baionako gaztetxearen 10. urteurrenaren karietara. Lapurdiko hiriburua dantzan jarri du Lide Hernando Donostiarrak buru duen taldeak. Lauzpabost kontzertu eman ditugu, lehenbiziko aldia Ipar Euskal Herrira etortzen garela disko honekin, ze aurrekoarekin egon gara, Baigorrin egon gara, Biarritzen, Herri Urratxera izan ginen, beraz, bueno, ez da lehenbiziko aldia Ipar Euskal Herrian, baina bai disko honekin, eta gogotxu. Bai, ze gaina hemengo publikoak beti dauka zerbait berezia, ez dakit intentsuago dela esango nuke, hainbat aspektutan, eta guri intentsitatea gustatzen zaigu. Nik ere batzutan ez dakit deskribatzen eta etiketak ez betikoa, ez dakigu eta izkigu gustatzen baino beharrezkoa dira. Musika beltzean jarraitzen du, Belek bigarren disko honetan, eta kasu honetan agian dantzagarriago orantz jungera, disco, funk, dance, horrelako estilo 80. hamarkada. 70 ere, igual pixkat hor kolokatzen da, baina gaur egunera ere estrapolagarria direnak. Neri beti gustatu izan zait musika beltzaren aspektu ezberdin edo alor ezberdinetan mugitzea, genero ezberdinetan, soula, bluesa, baina baita ere beste estilo hauek, gogoan nuen pixka fusionatzeko. Neria bestea gustatzen zaizkidan estiloak, gehi dantzagarritasuna, zer nahi nuen jendea dantzan jarri. Hori da helburu handienetako bat, orduan fusio horretatik sortu da estilo hau. Kazetariaren galdera, gauen zerkentzen dizuloa, bitan pentsatu gabe doa, burua satzeraino irekitzea zigorreko zuloa, tarantzunak eskatzen dau ni. Fermin Mugurutzarekin nazioarteko bira amaituta, orain Bele zuzenean ikusteko aukera gehiago izango ditugu datozen hilabeteetan. Orain lehenbiziko biraren astapenetan edo gaude, gero geldialditxo bat egingo dugu, baina motza eta gero ja hasiko gera, hasi dira udaberriko proposamen batzuk ateratzen. Martxoan baditugu pare bat data, baina duo formatuan, oso formatu ezberdinean, hau Laizter iragarriko dugu zer den, baina da Bele
eraldatu bat edo. Eta gero proposamenak iristen ari dira, oraindik ez ditugu argitaratu, baina bai, udaberria eta udara nik uste nahiko paroa izango dela. Ikus-entzuleok Beleren Akuilu kantaren bideoklip eder honekin gure gaurko agurra izan untxa eta bihar arte.